horrek ez zoti dauka gauza hobeagorik egiteko. Garbitu beharko dut argizari hau ere. Tira, lehenengo aurkeztu dezadan neure burua. Ni Rikitibitabi naiz, baina nire lagunek deitzen didate Rikitibitabi. Zer moduz, mangosta bat naiz, ez dakizuela zer den, munduko sugeak abazalerik onena! Baina, enizona borrokatzera etorri, bueno, agian pixka bat. Ara, batez ere, zuek ipuin bat ongi ulertzeko nago ni hemen zatozte nirekin. Ezue, zeren zain zaudeten? Aitona, kontatu gizakumeari izena nola jarri zioten. Eta otxo aldrarekin nola jarri zen bizitzen. Baina zer diozue, hori askotan kontatu dizuet. Badakigu. Baina berriro entzun nahi dugu. Bai! Munduko ipuinik politena da. Entzun ondo, batez ere nitaz esaten dena. Monstrua! Non! Zatoz! Zatoz! Beti engainatzen zaituztet gazteak. Beti! Oh, balu da! Alarma faltsua. Tira, bosteko hori! Orain, akela, esaiguzu zehazki nola gertatu zen, eta nire zatia ondo kontatu gero ez erraztu gabe. Orain dela 11 urte, gure lagun Balu eta Bagira. Hau ez doa ondo, ez, bizitasun gixago behar dugu, adibidez! Badoa... Nobel zartan gogorkatzen zuen ekaitza. Halako erauntzirik enui sekula ikusi! Ze uste duzue ba, oianean gaude! Eguraldia gustuko ez duzuela? Ba, itxaron pare bat ordu. Aldatuko da! Zurrumurru bat zabaldu zen oian osoa. Urak herriska oso bat eraman omen zuen. Herriska hartan bi hankako izakiak bizi ziren. Bueno ba, ekaitzak herriska astendu zuen. Baina etzen hori bakarrik gertatu, Horrez gain, biztia gaizto bat onan zetorren. Bingo zer edo zer asmatu dute tximu txotxolo hauek. Xerekan zen bai, tigrerik ankerrena eta megabasatiena, bere buruari oianeko erregea deitzen ziona. Eta hasi besterik ez dugu egin. Ezagutzen dut begirada hori. Ez du saski barrukoa nahiko ez da? Ez da pentsatu ere, inola ere ez! Maizera! Ziur zaude, duzen tximeleta bat? Bakera... Nora de Montre. Bakera, nire otordua lapurtu izana larrutik ortainduko duzu. Tira gizakume, salbu zara. Oraingoz behintzat.
Zer egingo dugu zurekin ordea? Gauza bat aitortu beharra dago, lehoi baten ausardia duzu. Baina gaztetxoa zara oianean zure kabuz bizirik irauteko. Agian tigreari aurre egin diezaioke txintxirrin honekin. Oraingoan bai zureak egin duela lagun. Xirekari jateko ahostu. Niregatik izan balitzan geldituko zen txikia gertueneko zuaitzi purdiaren ondoan. Bai, gauza polita. Oh, bai. Begira, polita ez da. Bai. Eskerrik asko. Naizta larrurik ez izan. Uste dut umeari buruz ari zela. Eta adoretsua da. Baina zer egingo dut berekin? Non egongo da tigreko seti horren ahozulotik salbo. Tira, zainago, nahi duzunean, aupai! Badakit, aurkitu dut tokia. Nire lagunon batzuek kumeak izan berriek dituzte. Pozik hartuko dute txikitxo bere familian, seguru nago. Ideia bikaina. Emaiezue aurra goseak dagoen 8 taldeari, eta... Bon appetit! Bueno, ez dute bazkaltzeko jan, baina sinetsi da zuen. Taldean, askok jango zuten gustura. Hasteko, biankekoek ez dituzte oso gogoko eta gainera, Xirekan kumearen atzetik dabil kontu itxusia. Zorionez ordea, Otso amak gizakumea onartu du eta inorrez da usartuko bere kontra. Igelak bezala egiten du salto, ez Otsoek bezala. Egia, horrelaxe deituko diogu. Mowgli igeltxoa esan nahi du. Izen polita. Baizera, 20 urte beharko ditu gizajoak hori onartzeko. Urteak egan pasatu dira. Mowgli gaztetxo... Geldi hor! Moztu! Hei! Non da basua, atxo? 10 urte potolo saltatu dituzu, orain? Guazen atzera joateko. Mowgli, atzera! Horrela bai. Ea, non nindoan? Abai, Mowgli ikaslea aparta zen. Azkar ikasi zituen Otso taldearen ohiturak. Tantzari aparta izue. Eta borroka arteetan parekorik ez. Hori dena niri buruz altzen. Bero ba, Mowgli basamutil labila egin zen. Nora zoaz ainazkarra, nahiatxo, poliki? Bai, eta ez arropuztu. If you feel down, you look above and see a world that's full of love. No beating heart can fail to see that it just sets your spirit free. The jungle life, we're living a free and happy place. We're living the life, the jungle life, and it's a life we all embrace. I got my friends, they're all around, from the sky down to the ground. A timeless world of majesty, and it just sets your spirit free. We're living the life, the jungle life. We're living a free and happy place. We're living the life, the jungle life, and it's a life we all embrace. What a life we're living. Oh yeah.
Bagira! Zerk ekarri zaituzte oianaren alde honetara? Gaur gauean 8 nagusien batzorde elkartuko da, gauza batzuk erabakitzeko. Mowgli hasi denez, hemen gera daitekeen ala ez erabaki behar dute. Ah, bai. Ahaztuta nengoen. Enuen hortaz pentsatu nahi. Agian iritsi da garaia gizakumea bere espeziekoengana joateko. Ez dut nahi. Ez dut Biancakoekin bizitzera joan nahi. Ez uste ez dakitenik nolakoak diren ikusi izan ditut eta egiten dituzten gauzak, bueno, zera. Banana batzuk besterik ez dira. Bueno, ikusi egin beharko dugu ea batzordeak zera bakitzen duen. Egon lasai, 8 nagusia akela jakintxua da. Badakit, baina ez dago akelaren esku. Aspaldian zurrumurru asko dabiltza. Hala da. Ea asmatzen dudan, 8 gazteago batek hartu beharko lukeela akelaren tokia. Egudi polita! Agazo polita! Ea ba, orain, gorria, marroia, horria, berdea, beltza, zuria! Gustatzen zaizu egudia? Itxaron, zerbait falta da. Asko zobeto! Hemen geratu behar du. Ogilgutako bat da. Ez, gizakume bat da! Mowgli kalde egin behar du. Mowgli, zatoz, seme, eseri aitarekin eta nirekin. Joan egin behar du. Ez dadila hemen gera. Joan egin behar du. Gizakumeak serekan ona erakarriko du. Bai! Ona erakarriko du. Entzun! Tigre handia gure oianera itzuli da, gizakumea harrapatu nahi du, eta inorkumeari laguntzen badio tigreak zigortu egingo du. Eta noiztik makurtzen dira 8ak tigre baten borondatera. Hau ez da zure kontua, pantera. Rakstarrek arrazoi du. Ez, oker dago. Bagira gure laguna eta aliatua da. Akelak ez du balio buruzagi izateko. Nor uste du dela Rakstar hori esateko. Zaharrekia eta aulegia da. Beste batek hartu behar du txanda. Zu bezalako batek adibidez, Rakstar? Zergatik ez? Taldeko 8rik indartsuena naiz. Eizean eta usmatzen onena, eta xerekanek errespetatu egiten nau. Errespetatu, bai zera. Tigreak bere atzaparraren azpian zaitu eta... Hau erabakitzeko modu bat bakarra dago. Oraindik librea gara eta beraz, bozkatu egingo dugu. Bozketa garbirik ezin da egin, Rakstar arroputza ondoan bada. Gizakumea, Mowgli, geratzearen alde daudenak, altxatu hanka. Koldarrak. Gizakumea hemendik kanpo botatzearen alde daudenak, altxatu hanka. Kanpora! Kanpora! Ez ditut zuen hankak ikusten. Sentitzen dut. Batzordeak erabaki du. Mowgli kalde egin behar du. Ongi da, ama. Benetan. Ondo egongo naiz. Bihar goizean goiz alde egingo duzu. Ospa! Entzun didazu? Entzun dizut, Rakstar! Baina orain entzun niri. Gure babeslekua ustera behartuko nauzu, baina oiana, bizirik irauteko gai den edonorena da. Inozo galantazara xerekan zu harrapatu nahian dela, oianean bizira dezakezula uste baduzu. Nire ustez, Rakstar, inozo bakarra, tigreak hitza beteko duela sinesten duena da. Ezin dute bakarrik utzi, ikeltxo gaixoa, 8 gaixoa esan nahi nuen. Dina dila, xerekanek kumetxoa gozaltzeko jango du. Primeran ondatuko zara kanpoan, seme. 그, 「 kontu zibili eta gogoan izan erakutsi dizudana. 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 「 kontu zibili eta gogoan izan erakutsi dizudana.
Bai, aita. Eta gogoan izan maitea. Beti maiteko zaitugula. Bai, ama, lasai, hau ez da betiko agurra. Aukera dudan bakoitzean etorriko naiz hitz ematen dizut. Orain zuk zaindu beharko duzu, ama. Zatoz. Bueno, agur, esan behar dizuet. Ez zerbait daukat begian. Itxaron pixka batean. Denok antzera gaude. Lasai, Balu, zuek nirekin izango zaituztet beti. Hankabikoen artera joaten zarenean ordea. Basoko guztiok ahaztuko gaituz. Ez horixe, nola diozu ba hori? Zuek nire familia zarete, nire benetako lagunak. Esaiozu, Bagira. Esango diot. Axola dizu zati batean laguntzen badizut, Mowgli? Garai batean bezala? Bai, igo. Aio, Balu. Agur bai. Ez dul madarikatua. Haien guazen bizkor hartz gizajoaren ez dulak txarrera egin baino lehen. Nire plana ezin hobeto doa. Aurki jango ditut. Igel lankak. Arrisku zaina hartzen dut. Arrisku marraduna? Eta atzaparrandi eta letagin zorroztuna. Korri, Mowgli! Nik menderatuko dut hau! Zoaz! Gero arduratuko naiz, zotaz. Kakatuarena egin beharko dut eta... txoriak bezala egan! Gizaki jaleonek dieta vegetarianoa probatu beharko luke! Eman dizut! Zer esan duzu? Eman dizut? Gen nauzu harrapatu! Larrutik ordainduko duzu hau. Utika mehatxua blai eginda dago zu bezalaxe. Ñañarro ustel hori. Bide batez, kiratxadan izuta bainu bat ederki etorriko zaizu, baina hobe beste tokiren batean, zeren hau, pirainen putzua da. Geldi egatxak lagunok, gero zertuko nor. Bengala tigrearen buztana. Ongi gustukoa dut india janaria. Ikuskizun ederra izango da. Hobe esten hori deubidean ikusten badu. Ketxu pixka bapagen du. Bagira, non zaude? Hemen, beraz xerekanen aserreak etzaitu harrapatu. Seidazue, ongi entzun aldot. Ez, eta lehen baino aserreago utzi dut gainera. Nola zotezekien zuk taldea gaur goizean utzi behartzen nuela, Rakstar. Dena dela, arriskua pasatu da. Oraingoz. Zuretzat bai, baina niretzat ez. Arrisku handiagoa dator honantz. Bizkor! Bagira, itxoi! Gauza bat galden. Barkatu baina ez daukat betarik, kontu zibili lagun eta laster arte. Mugi, harrapatitzak!
Jauxe da guztiok espero genuen unea. Jaun Andreo! Nei! Zer gertatzen da, Ricky? Eta zuek pentsatuko duzue, honek ez du inoiz neska bat ikusi, ala? Ba ez, haizue, Xankral ikusi zuenean hitzik gabe geratu zen. Tira, dena dela Mowglik esandakorik ez zuen ulertuko. Izan ere, ez zekien gizakien hizkuntza, eta Xankralek jakina ez zuen animalien hizkuntza ulertzen. Otsoa da! Ez, zera da? Zer da? Edo zer dela ere, Xankrali erasotzen ari zaio. Ez! Geldi! Utsi jozue! Ez dit minik egingo. Zertan ari zara? Basa pizti bata. Eluke gure herriskara etorri behar. Sudurkako duzue hori, sudur makur luzea sartu behar ez duen tokien sartzen beti. Arrazoi du. Arriskutsu egia da. Sikiera hizkuntza raro hori ulertuko banu. Nola? Ondo asko ulertzen dut panik. Neskak gustukoa zaitu, baina handagoen sudurkako horrek basoko piztia zarela uste du. Ara, zuk badakizu Biankakoen hizkuntza, orduan itzuli niri. Esnatu bengoz, txikito. Benetako munduan zaude orain eta jendeak ez du animaliekin hitz egiten. Bueno, ikitzen bat edo beste ulertzen dut, baina batez ere... Euren intentzioak ulertzen ditut, horregatik dakit sugurkako gorroto zaituela, baina... Agian sortea izango duzu, txikito. Ara hor Xankralen aita, gizon handia da erreskan. Esan dizutana, Xankral zure alde jarri da. Oh, eta ze esan du nitaz? Badaki laguntza behar duzula, eta hau, eta bestea, eta bla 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 bla, eta beraz, ezin zaituztela hor utzi, eta bla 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 bla. Bai jauna, hori da oso ondo. Zergatik egiten du hori nigatik? Hau ezagutzen eta. Nire andereñoa, bihotz handikoa delako. Eta argia benetan. Zer ez da izan da, txikito, konbidapena behar duzu, zoaz ba, jonio, zoaz! Goazen! Aita, benetan uste duzu otsoek ume bat hasi dezaketela? Ba, ala dirudi. Xankral, agindu idazu kontu handi zibiliko zarela. Egia esan, ez dakigu ezer mutil horretaz ulertzen duzu? Bai, aita, baina badakit ez didala minik egingo, begietara begiratu diot eta badakit bihotzonekoa dela. Desberdina da, besterik ez. Besterik ez. Baina, ze gertatzen da? Ez da ezer. Begira jozu. Ematen du sua ez duela inoiz ikusi. Arrazoi du. Eta mundu guztiak dakienez, umeek ikasi egin behar dute suarekin jolastea arriskutsua dela. Zer? Nien ez izan! Aitatxo, izenik ba ote du. Xankral. Xankral? Bai! Mowgli. Torzo! Tira, aztazo. Gabona pasa, Mowgli. Mutikoa oianetik atera bai, baina...
Nor da? Oh, berriz ere zu? Ez dut uste behar bezala aurkeztu gaituztenik. Ni rikitibitabi naiz mangosta bat jakina. Eta zu, otsoek azitako gizakumea. Bai, ta nola dakizu hori? Txori txikiek ematen didate oianeko berri. Neu heliz asko ateratzen da. Orduan zer zaude ba, hemen preso? Agia esan ez, lan kontua da, mangosta batek ez du inoiz bere postua uzten. Postua? Ze egiten duzu? Ha? Oraintxe, jakingo duzu. Eta ez itzoli! Wow, mundiala zara benetako zuge hiltzailea. Nire lana da, gizaki lorategia toki seguru izaten laguntzen diet. Egia esan, hainbeste gauza dut ikasteko. Az gaitezen ba, oinarrizko entrenamentua, para, hor datoz zure irakaslea. Being different from me, it is just so refreshing. Yeah, yeah. Your personality is an additional blessing. Staying true to who you are lets you shine like the brightest of stars. And all the differences seem make you so interesting. Yeah, yeah. So true, let the goodness flow out. And without any doubt, you're so uniquely special. Being true to what you're all about makes your character shout. You're so uniquely special, just like me. Different image and on a different fashion. Ways of getting things done and a new different passion. You can be playful or timid and shy. No matter what, you're an original guy. So let's stay true to ourselves. Differences and attraction. Oh, yeah. So true, let the goodness flow out. And without any doubt, you're so unique, special, just like me. Kolpeak saiestu. Aizue, Xangral, Biankako eta Lauankako izakirik onena, politena eta atseginena da. Esango nuke, ezagutu dudan gaitzik larrian harrapatu duela gure gazteak. Gaitz larria benetan. Ze gaitz? Zer dut ba? Mutilak neska aurkitu du. Benetan gustatzen zaizu, ezta? Bueno, bale, bai. Eta zuei ere gustatuko zaizue. Oh, ez dakipa. Zer ba? Hasteko, beldur handiegia emango lioke pantera baten eta hartz baten ondoan hurbiltzeak. Eta beldurrik ez balu ere, ez dugu hizkuntza bera hitz egiten, Mowgli. Baina Xangralek bere hizkuntza erakutsi dit, eta gurea berari erakusteko eskatu dit. Xangralek hitz egiten du Lauankakoen harrikitikitabirekin, pilo bat. Ezin dut sinetxi mangosta horrek nola borroka dezakeen suge handi baten kontra. Etorri! Sinistu, egia da eta jakizu herritzkan gizakumearen bilari direla. Eskerrik asko zuge, joanekin behar dut orain. Baina datorren astean ikusiko zaituztet beti bezala. Ai, uste dut ohartarazi egin behar geniola.
Ai, zoriontxo dabil. Dena den, Mowglik berehala izango du albiste txarraren berri. Iritsi da denak botatzeko garaia! Ze gertatzen da? Bota zein? Bota zein? Zure lagun otxoak, oiesek! Begira sudurrok errorri, entzun mutiko, zure aurkadoa. Baina zergatik, otxoak ez dira arriskutsuak izan herriskarentzat. Jakina baietz, gure abereak harrapatzen dituzte! Okertzaude, ezagutzen ditut otxoak eta inoiz ez dira hurbiltzen hankabikoen gana. Entzun duzuen nola deitzen digun? Zergatik etxara joaten zure lau hankako lagunen gana beraiei galdetzera. Denok dakigulako otxo basatiekin ezin dela hitzik. Bai, otxoek hazin induten eta ez dira basatiak. Egia da! Mowglik ezagutu duen ama bakarra otxoa izan da. Eta zuk sinetxi egingo zenion gainera animaliekin hitz egiten zuela. Hitz egiten du! Eta nik ere bai. Entzun dugu nahikoa txorakeria. Otxoak behingoz eta betiko akabatzeko garaia heldu da. Lasai, dena konpontuko da. Ala uste dut, baina bada ez bada, banoa harengana. Ezin dizuet utzi hori egiten. Denok geldituko gaituzula uste alduzu. Ez dut borrokarik nahi. Baina behartzen banauzue. Hau itxusin jarriko da. Geldi! Aita, gelditu itzazu mesedez. Zergatik ez diogu aukera bat ematen? Hitz egin dezala bere beste familiarekin. Zergatik arriskatu bizia, agian Mowglik otxoekin gauzak konpon bat ditzake. Itxarotea ez da kaltegarria izango. Zergatik ez? Niregatik adoz. Hor konpon, baina denbora alferri galduko dugu. Otxoak akabatu egin behar dira. Azkar ibili, Mowgli. Aldudan azkarren itzuliko naiz. Zorte on, Mowgli. Voltatuko da, gizakume hori mangosta bezain atoretsua da. Zergatik ez diezu esan otxoaren oinatzez gain tigre handi batenak ere ikusi ditugula. Ze axolari horrek. Zorte apur batekin tigreak harrapatuko ditu otxoak eta agian umemoko basatia ere bai. Tigrea xerekan izango da. Mowglik aipatu zigun berbera. Jakinaren gainean jarri behar dut. Zer? Itxaron! Arriskutsuen diagazunetzat! Ez dizut utziko joaten! Tira, rikitiki. Nauzu geldituko. Zi? Orduan, zurekin joan beharko dut. Mowgli! Mowgli! Non zaude? Ni izatez sugeetan naiz aditua, baina apustu egingo nuke haragi jalez betetako janean sartzeko modurik onena ez dela baoiuka joatea. Arrazoi duzu. Baina bestela nola jakingo du Mowglik bere bilari naizela. Gizakumeak nire oioa entzuten badu jakingo du zerbait gertatzen dela. Eta inguruan sugerik badabil, bi aldiz pentsa dezala gure bidera atera baino lehen. Ongi da. Saiatu zaitez. Pibiribe! Pibiribe! Rikitikite! Pibiribe! Pibiribe! Rikitikite! Uste duzu entzungo duela, rikitiki. Gizakumeak ez dakit, baina nik bai. Riki, ez da tigrea izango, ez da? Oianeko protokoloari buruzko zerbait erakutsiko dizuet. Inoiz ez deitu pantera bati tigrea. Hei! Ara txikia naiz, baina indartsua! Oianeko txapelduna! Ezkerrean, suge elkarteko sugeto! Baina beltzako beto ematen didala, nire begiak ederrago ikusten dira, ez duze uste? Horain! Utika zapanerru! Ea asmatzen dudan, zu rikitikita bizara eta hankabiko pampoxa hau xangral, ez da? Orduan, zu bagira Mowgliren lagunik onena? Ezan nintzen ni Mowgliren lagunik onena. Biona da ore hori, Balu. Asko pozten gara zuek ezagutzeaz,
baina presaka gara. Moglik alde egin du. Otsoek gure abereak jaten dituzten ala ez jakitera, baina otsoekin batera tigre baten oinatzak ikusi ditugu. Xerekan! Bi hankakoak egia dio. Rakstar eta bere otso zital kuadriak Xerekanekin bat egin du. Baina zergatik akela? Elkar hartuzkero hankabiko guztiak betirako janetik kanporatzea lortuko dutela sinistarazi die tigreak. Tigre bereko hori ez da geldituko ariketa nahi duena lortu arte. Eta nahi duena da otsoak eta bi hankakoak desagertzea. Merezi duena emango diot. Ezin dut bizitza osoan ies ibili. Kontu zibili, gazte. Xerekan bengalako tigrea da. Oianeko piztiarik indartsuena eta ankerrena duzu. Prest egongo naiz. Tigre hori satxetik heltzeko ordua heldu da. Kontuz! Korri! Otsoak! Handik! Otsoak! Larrutik ordainduko duzue hau. Anon daude! Geldi hor! Aitari agindu zenioten Mogliri itxarongo zeniotela. Ikusten! Zuek bazenekiten sudurkako horrek ez zuela hitza betiko, ez da? Bera ez da gure buruzagia! Inork ez diku galaraziko otso abere jale hoiek behingoz. Akabatzea. Ze esan dizuet nik? Ixo! Badakizue babuino berritxu batzuk dirudizue. Entzun! Xerekan zuetaz baliatzen da. Hari bostatxola biankakoek ardiek bezala akabatzen bazaituzte. Eta zuen niri basatia deitzen didazue? Nik gutxienez badakit otsoak naturaren oreka mantentzeko daudela. Aizue, oreka aipatu duenez... Badakizue Moglik arrazoi duela. Tigrea! Primeran, guztiok ulertzen duzue beldurraren hizkuntza, ez da? Zeren zaizaudeten? Erasoi ezaiozu herritarrei, bestela zuek jango zaituzte eta faltzeko. Moglik arrazoi du, Xerekan ez da gure laguna. Eta zu ere ez! Hori beste borroka bat da, tira! Bizkor, eraman xangral toki segurura. Zurekin geldituko gara. Horri esaten diot nik lagun arte fidela izatea, unkigarria benetan. Hori leialtasun goxoa. Ziur nago benetan goxoa izango dela. Eta orain zer, Mowgli? Etxo, planen bat izango duzu ba, ez da? Bai, nola ez ba. Korri! Gaur bizirik ateratzen bazara, bihar dieta hasiko duzu.
Larri biligara izue, mekatxiz. Gaua garbitzea zer den baldakizu. Berdin dio zer egiten dugun, ez da geldituko. Lasai, lastana. Laster amaituko data hau dena. Behin betiko amaitu ere. 30 metro alto izango da hori. Ez dago beste irten biderik. Alegintu behintzat egingo gara. Lortuko bagenu goraino igotzea. Ezin da. Oizaleun egia da. Agian ez da iritsiko. Hauek oraindik ez dakite tigreak jauzilari apartak garela. Huts egin du. Hei, primeran! Orain lasaitu egingo gara. Ez da berriro saiatuko. 2 segundo pasarte! Nik izakumea bakarrik nahi dut. Zergatik ez diozue bultzatatxo bat ematen eta zeuen buruak salbatzen. Ora, hori bai plan bikaina. Eta ez pentsatu inola ere salto egitea, bestela ni zure atzetik noa. Eta ni berarekin nagoenez salto egitea galera tamalgarria izango litzatekin. Saltoa! Bikaina! Baina oraindik ez, itxaron nik esan arte. Ez dut ulertzen. Ikusten norbean? Kolunka! Bai, pixka batean, bai nola ez, horrela, egon, bai nola ez, tigrearen pixua kalkulatu behar dugu eta indarra horrela, alfarrika. Gertu nago, garaipena usaindu bakarrik ez, dastatu ere egiten dut. Alferrikan zara, xerekan. Entzun hau, lehen ezagutzen zenuenaren alako bi naiz. Nire 8 familiak eta lauankako laguneko janeko legeak erakutsi zizkidaten. Baina ezkero beste gauza asko ikasi ditut. Nire famili berriako janetik kanpoko bizimodua zer den erakutsi dit. Ze ikasiko zenuen gizakiten telo jengandik bengalako tigreak harrapa ez zaitzan. Ba, gravitatearen legea izena duen gauza bat. Orain! Nahikoa, xerekan? Gaurkoz bai, baina hau ez da hemen amaituko. Betiko amaitu da, xereka. Otso talde osoa zure atzetik segika ikusi nahi espaduzu behintzat. Muglik otsoak defendatu ditu bera baztertu egin duten arren. Inork ez du zalantzan jarriko, bere adorea leialtasuna eta adiskidetasuna. Beraz berriz ere guztiok gizakumeari jarraituko diogu. Lortu duzu, Mowgli! Eta nize errutxaren urrengoa, ala? Denok lortu dugu. Denok elkarrekin. Ara, nork esango zuen. Gizakiak eta oianeko piztiek bat eginda elkarlanean. Horra ba, nola lortu zuen Mowglik tigre zitala behin betiko aldentzia. Hori bai, guk apurtxo bat lagunduta. Wow! Handitzen naizenean Mowgli bezalakoa izan nahi dut. Nik rikitibitabik egiten duen soinua ikasi nahi dut. Hei, kumi horrek bai gustu ona. Baina, Aitona, zer gertatu zitzaien Mowgliri eta besteei? Xerekan gaiztoa menderatu zutenean. Zoriontsuak izan ginen handik aurrera. Mowgli! Bagira! Xangral! Ongi etorri etxera, seme. Eta zu ere bai, Xangral. If you feel down, you look above and see a world that's full of love. No beats
heart and fail to see that it just sets your spirit free. We're living the life, the jungle life. We're living a free and happy place. We're living the life, the jungle life. Tera, orain badakizue mundu osoan Mowgli izenez ezagutzen duten gizakumearen benetako istorioa. Benetan gertatu zena ikasi duzue, kumeok! Mangostaren ahotik zuzenean!